Eneko Sánchez Recording is on. Orain grabatzen hasi da. Ongi etorriak ikusentzule agurgarri horiek, gure rolariaken bigarren partida jokatzera, edo ikustera, izan ere bertsolaritzan bezala, honetan ere gozatu daiteke ikusita. Eta bai, lehenengo partida gure master zailduak egin zuen, eta hemen dugu Eneko Sánchez. Gabon, jauna. Gabon, arratsaldeon, edo egunon, jo que se. Bai, akaso antipodetan inor ikusiko du partida. Ongi, eta zera, gure artean ere badugu izar berri bat euskal rolen letretan. Bere izena Txerren da, eta Durangoko azokako izarra bilakatu da azken bolada honetan. Zer moduz? Jauna? Oso ondo, baina hemen errakuntza bat egon da, ni izen ez da Txerren, ez Txabilanda bidea, ni Boris Osakoski izango naiz gaur gabaz. Eta plazer handi bat hemen egotea. Ederki, eta azkenik, eta laukotea osatzeko, edo hirukia, kasu honetan, Mikel dugu, eta rol jokalari adituetako bat da, hainbat kate edo YouTubeko partida jokatu ditu, eta idazle asko ezagutzen ditu. Gabon, jauna. Bai, gabon, ala izango da, zukela esaten mozu. Bueno, esperientzia limitatua daukat. Igual beste batzuk baino gehiagori gila da, baina, bueno, seguro no eneko ere bastanteko esperientzia daukala, beraz, inor baino gehiago ez, hemen beste bat gehiago. Bueno, oso ongi. Nik gogoko dut Sirius Esenra jokalari zuzendariak egiten duen transizio moduko txiki bat egitea. Izan ere, fikzioaren munduan sartzeko, atzean utzi behar ditugu gure nortasuna, eta azken batean nor garen, ez? Nor garen ez zaigu inporta. Gure bertuteak, gure gabeziak, gure adina, gure iragana, gure jatorria atzean utzi behar dugu. Horietariko bakar batek ere ez dut zentzurik izango beste aldean. Hori hala izanik, egin dezagun transizio txiki hau, gure identitatearen zaborrez libre geratzeko. Ongi, begira diezaiogun beltzera itzali den pantaiari. 2 segundu pasa ondotik, planoa ireki da, baina ikusi ez dugu ezer ikusi. Gure begiak ohitu direnean, ikusi dugu, edo hauteman dugu baso oian itxia dela, esbalbat. Oian beltza, plano panoramiko batean, iluntasun ertxian, zuaitzen lerro vertikalen azalak ikusi ditugu. Ikusi ditugu esan bezala siluetak, eta silueta horiek ikusi ditugu zu txiki batek laztantzen dituelako. Plano hurbiltzen da, zu horretara eta beren berokietan kiribildurik dauden 3 gizaki daude. Hotzez, ezetasunak arropak mela utzi dizkie hainbeste orduren ondoan. Masailezurrek tinko eutxiko ez balituzte, hortzak karraska batean ies egingo liekete. Eta hitzik esan gabe, begirada sugarretan, sugar txiki eta paloietan iltatuik, beren gorputzak handaude. Baina bere pentsamenduak oso urruti. Nortzuk ditugu? Nor dugu emakume hori? Zuaren ondoan xerita ikusi dezakezuten emakume hori, Esmeralda kiribasi da. Sogorputz liraina dauka, begi beltz eta berde koloreko erreflejo batzuekin, ile luze eta kiribildua ere bai. Zapi bat darama buruan, ile luze hori eusteko, eta bere arropa gorri eta urre kolorekoek erreflexu kuriosoak dituzte zu horren aurrean. Hoi asko izter bat jaten ari da, hau azabalik murtsikatzen du, eta hitz egiten duen bitartean, hoi asko pusketatxoak botatzen dizkio bere kidei. Boris, hotza laiz.
haren ondoan gazte eie hori eta itxura zurbileko, baina gorputze lodikote baino handia esango zenuketen gazte bat dago, eta bere kideari ohiko begirada onarpen begirada batekin begiratzen dio bere afariarekin zer egiten duen ikusten duen artean. Boris gazte poloniar bat da, eta oraindik markak daramatza bere gorputzean, azkenengo aldiz bere herrialdean egon zenean, izaki, berarentzako ez ezaguna zen izaki batekin izan zuen enkontrutik. Eta igartzen zaio oraindik baduela garai hartako borroka horren mina gorputzean. Vale, eta pixko bat, bueno, oraindik ez dakit sartzerik izan duen, bai, hortxe du. Nor da gure urrengo pertsonaia? Mikel? Bero, oraindik nahi zartu fantasia. Vale. Espana izo zoker, espataria naiz. Bai, jo... Espatari bastante, bastante serioa. Non, gainera, bereziki atentzioa ditzen duen urrezko espata bat dara. Hori da, ingoz goratzen dutena. Sartzen nahi zenean fantasia grantzura, gehituko dut nire deskripzioan beste partia. Eduardo Zarazu edo Giovanni? Giovanni uste. Edo Ramstein ere bat zegoen hor. Hori da. Alemana o frantzesa? Bai, alemana, Ramstein. Manfred von Ramstein. Hori, Manfred von Ramstein. Vale, sortzen da. Izena gustatu zitzean da, izen horrekin nola ez. Vale, ongi. Kokatzeko besterik gabe, ez? 3 egun lehenago, Friburgon zineten, Enperadore Fernando Bigarrenaren babeseko hiria, katolikoa, protestanteen artean. Laguntza eskatu zion enperadoreak bere lehengusu Felipe Hirugarrenari. Eta, jakina, lehengusu arteko negozioak eta familia eta odol berekoak izan da, Europa osoa beretzat nahi zuten. Berehala esan zion baietz eta bere herbereetako eta Frantziako lurrak bermatu behar zituenez, batera egin zuen lehengusu eta enperadore kristau katoliko erromatarrekin. Eta jakina, Mantxako itsasartetik iritzi ezinik, beste bide bat bilatu behar izan zuen, Espainiako ejerzituak. Eta Milandik, Italiatik gora abiatuta, egin zen tertzioen ibilbidea. Eta Friburgo, jakina, hiri katolikoa protestanteen artean, atxeden hartzeko leku bilakatu zen. Eta ikusten dugu planoa igual gerturatzen baldin badugu, hor uaska eta urezko iaska txikiak dituen herri horretara sartzen baldin bagara kale nagusitik, berehala aurkituko dugu taberna bat. Izan ere, ostatu hori oso ezaguna da. Eta hantxe dauzkagu eserita barruan, norbaiti eskua irakurtzen ari zaio, Anderea, Kiribasi Anderea, norbaiti eskua irakurtzen ari zaio. Eta bestela ere, Ramstein jauna hor kanpoan geratu da. Norbaiten zain egongo balitz bezala, atariari begira eta pipa bat erretzen. Sorbalda oso zutunik, atxikita paretari, eta kontzentratuta egongo balitz bezala, baina atxeden hartuta edozein kasutan. Gero Boris Osakowski jauna garagardo pitzerra ustutzen ari da. Eta amaitu duenean beste bat eskatu du, jakina. Ongi, orain egingo dugu ariketa dramatiko bat, bale? Sartuko ditugu pertsonaiak. Eta Ramstein.
Von Rammstein entzuten duen bakoitzean imaginatuko dute zu jaurtigailuz beteriko musika estadio bat. Ondo imaginatu orduan. Baina Eta bere haotxe ez dit sartzen uzten Combat Trackerrean. Seguruenik izango da ez daukalako inork Claro, norbaitek hartu beharko nik luke. ez jartzerik oraindik. Saiatzen nabil, baina... Hartu zer, parkatu? Ez pertsonaia, horregatik ez dit sartzen uzten Combat Trackerrean. Bueno, botako ditut, vale? Beira. Banatuko ditut kartak, eta, bueno, jakin badakizue, Friburgotik alde egin behar izan duzuela. Eta ez atxeden hartuta, baizik eta... Ospa egin behar izan dugula. Ospa egin behar izan duzuelako. Bale, momentu horretan, entzun dituzue kalean bera badatorrela soldadu batzuk. Ei, Alférez, pagate una ronda! Sartu dira barruan beren etxea izango balitzu ezala. Eta ez da Madril, ez da gutxiago ere. Hagan jendea bere gauzetara sartuta dago eta iskanbilak, tira, bakarrik jaiegunetarako uzten dituzte. Baina hauek sartu dira, barra. Eta bai, beren kapitaina geratu da kanpoan, azken buruan, azken batean, bera da burua eta berari dagokio bataioiaren segurtasuna. Eta kapitaina geratu da kanpoan. Begiratu du Rammstein, begiratu du pipa erretzen ari den, erreparatu du horrengan. Baina ikusirik, ez zegoela arriskurik, sartu da barrura. Ongi, orain banatuko ditut kartak, eta aurrenkera horretan, egingo duzue jaurtiketa bat. Adibidez, trebezia, ez? Txeran, banatuko ditut. Trackerra konpartituko diguzu edo? Bai. Bestela zuk esan, Bai, jazta. Dago, bai. Vale. Bueno, egin esatzue jaurtiketa bat, edo, Smarts, hobe. Vale, bost, ongi. Itxaron gauza bat, ilustat egokitzen baldin bazaizue egingo dugun tarea dramatiko honetan, 3 karta banaketa egingo dugu. Zuek harikatu behar duzue historia eta nolabait tartekatu zuen ekintzak eta euskalo nola irtengo garen handein. Baina, ilustarik ez da tokatu, ongi, lehendabizik eskua irakurtzen ari den anderearen edo andereñoaren txanda da. Ez du utxik egin, utx egin izan balu zauri bat jasoko zuken eta hori narratu beharko luke. Irusta tokatzen baldin bada, musika tartekatuko duzuen musika elementu musikal bat. Izan daiteke instrumentua, izan daiteke edo zer gauza, musikarekin zer ikusia duena. Ongi, zure txanda. Nire txanda da. Bai. Vale, nire aurrean zegoen gizonaren eskua helduta oraindik, hasten naiz atetik begira, o atera begira, sartzen ari diren soldadu edo zera guardia hoiek ikusita eta oraindik hau txikiz nire aurrean dagoen gizonari bere eskuaren patua esaten diodan bitartean, noa txikitzen eta mailaren azpian sartzen naiz. Horri ondo iskutatu arte. Mailaren azpitik oraindik bere patua esaten ari dio. Eta esaten diodana da, guardia horiek harrapatzen banaute, zure eskuan ikusten dut, bihar etzarela bizirik egongo. Vale. Nori irakurtzen ari zatzaizkio eskuak? Herriko arrantzale mardul bati. Horrelako bizkarra daukan arrantzale bati. Vale. Nahi bauzu beni bat batuko nuke horregatik. Venga, hartazu beni bat, nik emango izut. Emango diazu hau, eto. Zaten prest nengoela ordaintzeko. Venga, hartazu, beharko dituzu eta. Ala. Jaso duzu, ja? Jaso duzu? Vale. Ongi,
Gero Boris jauna, zera, ongi eusten dio zuzenari eta pitzerrak bata bestearen ondotik gastatuta, edan da, tira, ez dakit, txamponez nola da bilen. Bueno, nik uste dut ja... Botatazu Smart. Smart, ez da? Bai. Vale, ez dakit, ez que zauria ez dugu kendu. Bale, lehenko zauria. Vale, baina, sei da. Sei bat, estanda egingo luke? Ez, jaurti duzuna... Sortzi izan da. Sortzi aurko egitakoa, orduan. Ados. Bale, eta orduan, markatu, baina lehenengo aldia da, ez daukat oso argi orain orduan zer gertatu den. Bale, zuk narratu behar duzu orain, zer gertatu den, nola desarrollatu den estena tarantinesko hau? Laguntza behar dut. Neri esaten diazu? Bai, ez dut imaginatzen estena. Bale, zu, ukalondoa ongi bermatuta duzu barran, eta hirugarren edari bat eskatzen ari zara, ez? Bai. Hirugarrena da, ikusi dituzu tropelean sartzen soldaduak, atarian barrura, ez dakit eman ditun denbora, ez dakit zelatan ari ote zinen, edo zure txandaren zain ote zinen, kiribasik, eskuak, kiribasirekin elkarrizketa bat izateko, ez dakit zeren zaintzen den, baina edaten ari zinen. Orduan zuk, zer gertatzen da? Bale, ikusi dudanean tropel guzti hau, ikusi dut berehala, ikusi dut problemak datozela, eta ez naiz korrika hasiko, ez naiz erretiratuko, sencillamente egingo dudana da, atzeraka egin, aldudan eta modurik sotilenean, fondoarekin nahazten saiatu arte. Bale. Halako batean, soldadu batek, zera, tupuste egin dut zurekin, buelta eman duenean, haiekin zera kalian gora, kalian bera ari zen, ez? Eta, elkarri begirada gurutzatu diozu, ez? Eta, aizu, soaz kalera, mozkorra laena, alde mendik madarikatua. Espainolez esan dizu, dakit espainol badakizun. Ez dakit, baina tonoagaitik uler dezaket ze tonotan esan duen. Dena den, kanpoan, zera, eguraldiak okerrera egin du eta euri jaza botatzen ari du erruz. Orduan, erabaki duzu irtetea, edo ez? Ez irtengo. Bale. Ez irtengo. Eta orain, urrengo pertsonaiak, botako dugu harengatik. Hori, esan benoen. Ramstein. Sartu arte behintzat beste norbaiten laguntza behar dut. Lau. Bueno. Lau. Estu eta larri, baina... Lau zaitasuna. Bai. Zertan ari da, kanpoan zegoen eserita pipa hartuta ikusi du nola kapitainak so egin dion, begirada bota dion, baina erabaki du etegoela arriskurik. Eta kapitainak kanpoan jarraitzen da, o... Ez, sartu da. Valorazioa egin ondotik. Ni haien atzetik sartu ingonaz. Sartu ingonaz tabernera, azkenean esan duzu, eurixa azteko ideia, eurixa azteko itxura dukola, eurixa azten dabiela, beraz, atzetik sartuko naz. Zen nahi xo desbustitzia, pipa erretzen jarraituz. Eta, fijau eminaz, ze arma daukien, ze itxura daukien. Permisoz, pixkat moskortzeko ideiakin badaz, azkenean hau ez da Espainiar koraren territorioa, ez da? Ez, baina izango balitz bezala, aliatuak dira, eta enperadore bera dute nonbait. Naiz eta ja herriak banatu dituzten beren influentzia eremuak. Baina bai, haiek beren etxean bezala sentitzen dira. Hau da, orduan Carlos Emperadoren estirako gauza bat, ez? Bai. Ez da koroa bera, baina emperadore bera. Bai, ez, Carlosen biloba. Bilobak agintzen du. Ulertzeko, kontekstu ulertzeko pixka. Bale.
Bale, orduan sartu ingo naiz, baina atiaren aldamenean gaituko naiz. Edaririk baldin badukat, eta bestela barrara jungo naiz eskatzera. Alik eta euren gandik alik eta urrutien mantenduz. Kiribasi eta Borisenkin relaziorik badukat ja, edo... Zuk erabaki hori. Baina ez, horre ezagutu duzu elkarrekin. Nola irten zarete elkarrekin hori da argitu behar duzuena. Bale. Orduan barrara hurbilduko naiz. Eta barrara hurbilduko naiz, kasualidadez Borisen ingurura. Boris urrutiratzen da bien poliki-poliki, azkenean nik taberna alik eta eskinaren nolabait esateko barrara noia, eta toki logikoan kursatzeko moduan. Barrara hurbiltzen naiz, eta zeo zer eskatzen noia. Zer esan bat, Bueno, patxarra edateko txamponak behar dira, eta ez dakit, badituzu? Seguro da euskatela. Eta bestela eskatu ingo eta gero goratuko. Bale, eskatu eta zerbitzatzen dizute, eskatutakoa. Bale, beste txanda bat. Kiribasi berriz. 3 txandatan, lau txandatan, ea nola gertatzen diren gauzak. Bale? Baina hemendik aurrera nik ja ez ditut gidatuko tertzioko soldaduak. Zuek montatu. Bale? Bale. Zenbat daude, barkatu? Zenbat, 4 laguneko kuadria gehi kapitaina. 5, 3 artean. Bai. Ados. Hemen esan nahi dut, hemen ez dira izango jaurtiketak eta ez, narratuta egingo da. Bale, nahi duzu montai bat egitea. Bai. Bota behar duzu dadu orain, ikusteko montai horretan kaltetuta ateratzen zaren, baina ez, eusten diozu. Bale, ondoan daukadan, kasunetan gainean daukadan arrantzaleari simiko egiten diot, hemen, izterrean, altxatu dadin, eta behatze esaten diot. Horri, zein da, sartu diren horietatik, zeinek dirudi ez dakitola pixkat arlotena edo aian... Bueno, alferez hori ez da. Aipatu dute, ez? Alferez da kapitainaren ordezkoa, baina tira, parre egiten diote, soldadu apalek, ez? Esango dio eta arrantzaliari. Horri, muturra utz. Puska. Eta ni, jungo naiz, osaiatuko naiz, poliki atzeko ate bat bilatzen, agian, hola lauanketan noan bitartian. Jendea, mugitzen duan bitartian, topatzen duan atzeko ate hori. ¿A dónde vas, moza? Esan dizu, alferezak. Ven aquí, que yo tengo primos gitanos. Ven aquí. Que un duro se me ha caído al suelo y estoy buscándole. Déjame. Baki gaztelera zure pertsonaiek? Neriak bai. Bai, nik erdara bakit. Vale, urrengoa. Ni... Bai. Egoera ikusita ez zait gustatzen. Ez dut zer ulertzen, ez zait gustatzen zer gertatzen ari den. Eta instintiboki oso herri poloniar txiki batetako kosako familia batetatik nator, eta instintiboki Esmeralda babesteko keinua egiten dut. Eta hurbiltzen naiz pixka bat alfereza eta bere artean jarriz bezala. Ez konfrontatuz, baina argi utziz hor nagoela. Bueno, vale, erronka prestatzen ari da. Venga, falta dena. Falta zitzaizu botatzea. Bai, venga, ez nagundikon. Zera, Borisi, falta zitzaizu. Berkatu, zer bota behar dut? Smart, Smart da bizitasuna edo... Bai. Nik hartu dut zure pertsonaia, Vale. Hori fallo bat da, ez da? Hiru, bai, bueno, vale. Bai. Hori, zera, kolpe zauri nekia sortuko dizun egoera bat, da. Orduan, narratu. Hurbildu zataizkio eta... Eta nire galantekeriak eraginda, saiatu naiz
alferezari pizka bat bidea mosten, baina egiterakoan estroposo egin dut eta inguruan zegoen zerbitzari bati zeramatzan garagardo guztiak ingurura bota dizkiot, alfereza goitik bera garagardoz guztiz. Ongi. Eta, bueno, datorrela horrengoa. Ramsey. Bere, nik narrazio honetan erabaki dezaket beste tertzioak egiten duten ez da. Bai, jakina. Egiten duten pertsoneiak ezek. Vale. Orduan, alferezari garagardoiek jausterakoan, beste tertzio guztiak barrazka hasten dira, kapitainezik. Barrazka hasten dira, alfereza, ez da gazu, moskorrontzio, gonbidatzeko zan ideia, ez zure gainean botatzeko. Hola, hasten dira. Eta horrek alferezan kabrena bitzen da. Eta prozesu hortan, zaten dago, neska, geldi hor, zeusto dozu zarela. Eta hurbiltzen da Borisen gana, eta petxuan, bultzaka temutuntza, bastante agresiboki. Aldi berian, kapitaina pixkat aparte, gelitzen da. Grazia handirik ez dut hain, zela gertatzen da bienak, baina, bueno, bere gizonak inongo kalterik ez daukaten artean, ez jako importa. Eta ontara, kapitainak begisa botatzen za, ben etorkizuna irakurtzen zabien neska horri. Eta, ez dakit, zangot niri, bitu, bai, nire pertsonaiai, Manfredei zerbeza ekartzen zabien zerbitzaria, da justu Borisek bota dagoen. Beraz, Manfred David begiratzen horra, en plan, habilidade gutxiko pertsonak... Boris tartean oso eta genuinoki lotxatuta eta lotxagorretuta dago. Ondo da. Baina, bueno, olako zozer ondo ditzen bagatu, bestela personalitza guko gehiago, nahi duzu mesela. Ez, ongi, zera, Borisek jaso du kolpe bat, ez, edo... Bueno, bai, berez ez dut uste kolpe bereziki mingarri izan denik fizikoki, bai dagoena da guztiz lotxatuta eta guztiz humillatuta. Vale, ongi. Vale, eman dizaiogun beste txanda bat. Urrengoan ere, zera, hortxe dugu, ala, Maika, ongi, gauzak, ongi, doazkio, kiribasiri. Alferez Ariola lurretik behatzekin iten diot. Señor Alfere! Zidazu hor ipurdia begirau, zikin hori, txerria, eta azten naiz, ez? Keinuak egiten dizkiot, beste zera, gizon txoarrantzale horri, ez? Urreratzeko alferezan kontra eta ni pixkat babesteko ere bai. Ekipo egiteko bultzatua izan den Boris horrekin. Eta hor, nik narratuko dute, zuk esan arte. Bai, zuk narratu. Gizona arrantzalea badator, hor jartzen zaio erdian, eta esaten dio, ez alduzu dama horren ohore arrespetatuko. Iten dio. Eta zaplastekoan, mateko puntuan dago, ez da gizte pasakoen. Vale. Venga, Boris. Ni bultzatu egin nago alferezak, ez da? Bai. Nik uste dut, bai? Lehenengo tirada, ez da? Smarts, ez da? Bai. Vale. Nik zut ikusten, baina imagino dut azpin jatu da. Bai, total. Eskerrik asko. 6. Vale, ongi. Normal. Orduan, akzio bat daukat, ez da? Bai, bueno, edo nahi dituzuna.
Zuk Vale, Vale. erabakitzen duzu... Bai. Hala, nik uste dut bultzatua izatea, egoera horretan bultzatu izatea, lehenengo reakzioa lotxa erabatekoa izan den arren, momentu honetan amorrua astelari dela Borisengan, eta instintiboki alferezari ukabilkada bat eman diola arpegian, bintza saiatu. Vale, pues saspla! Horrek bai ematen duela lotxa. Fighting! Venga, bota fighting. Bai, borroka, bai. Sin más, Bueno, bai, fighting. Vale, Zazpi, bai, esan dezagun 6 duela. Besteak, eman diozu. Orain, ematearekin jaski da, ez da kolpe bortitza, osea, ez duzu akabatuko. Ukabilkada bat gurutzatu behar dituzu. Orduan, bai, eman diozu, betean gainera. Oso ondo. Vale, nahi bali baduzu borroka nola gertatzen hasi den lehendabiziko konpasak nolakoak izan diren narratu? Garagardo pila horren, garagardoa arpegitik bera zaion artean, eta nik uste dut lotxa eta amorruaren negarre malkoak oraindik begietan, amorru biziz, ukabilak, pentsamendua baino arinago doa ukabila, Boris Osakoskiren kasuan. Eta dakien bakarra da, bere indar guztia eta amorru guztiak konektatzen duela alferezaren masaile zurrarekin. Ongi. Eta orain Ramstein. Borroka zalea bera. Pizket informazio gehiago behartu, baina bueno, kontu horrekin tabernan borroka, nik uste borroka orokor bat hasiko dela, non hasiko dan alfereza jodauen ez Borisek, beste guztiak, bai, adarra jotzen dutzie, baina eurak dira adarra jo aldotzien bakarrak alferezari. Beraz, bestiak hasten dira tensioan, alkolarekin noski, tragoa bota, eta salto iten dabe inguru hortara. Arrantzalia be nola Kiribasi Andreak horra inguru hortara biali dauen, beste hainbat pertsonen artean jaso ingo da, golperen bat. Eta pixkat trifulka generiko bat bihurtuko da. Non, hau importantia, kapitaina margenean gelditzen da, eta Manfred ere bai. Manfredek ez da huitzen burruka ukabilekin. Itzen da burruka hiltzeko bakarrik. Hori da. Vale. Ongi, Manfred malote. Azkeneko txandari... Manfred pentsatzen da biena da, inork armarik atera esian, ez da huela parte hartuko. Ez pajako norbait gainera tortzen, noski, gertatu leikena. Baina margenian mantendu aldan bitartean, mantenduko da. Norbaitek armak ateratzen badau, paska. Bueno, azkeneko txanda, jaun Andreok. Nola gertatzen diren gauzak. Vale, lehendabizikoa Boris, bota datuak. Esmatz. Aitxoin, Manfreden horritik bota dut. Bai. Ez dutan egun tirada nik ere. Bota izute, pasa duzu. Horregatik suposatu dut ez dizula jonik ezer esan. Ez que nik izot ikusten. Pasatzen baduzu, orduan narratuta jazta. Hori da neria. Hola, venga. Hola! Zuzeo. Narraulik ez nola Manfredek danak hiltzen dituen. Batean borroi bat ikusten da. Nire txanda da, ez? Hau, esateko zer pasatzen den tirada super honorrekin. Esmeralda, barullo guzti horren barruan sartuta altxatu egiten da, aprobetxatzen du, hor dagoen norbaiti zorroa kentzeko, zorroa lapurtzeko, Esmeralda txiroa da, eta ez du lortzen dirua aurreztea, beti dago dirua xautzen, ez dakit nola. Baina hor ikusten du guardia baten zorro potoloa, eta joaten da bere iztoarekin, klak, holako keinu suabe batekin, sartzen du fajan barrenean. Eta
atzeko atea bilatzen duela, topatzen duela, hartzen du ogi zatiren bat, oztakit, zikinkeri pusketaren bat topatzen duena, eta alferez, zuretzako, eta gainera botatzen dira. Ongi. Bueno, ja, irteera hor dago, ez? Zuek ikusi nola irteten zarete? Jon, galderatxo bat. Flashback edo danadalako honen helburua da... Elkarre ezagutzea, eta taldean... Hori, taldean egotia. Bai, taldea biltzeko unea, ez? Bale, eske hori falta zan hemen, hori argitzea. Ze, uste ez duzula ipatu, eta vale. pixkat independenteki gemintzen. Vale, ez bai, baina nola basoan zineten elkarren ondoan, eta zu horretan? Horregatik aldetutzut. Uste nagoela hori salburua, baina ez zegoen argit, igual... Bai, ondo dago argitzea. Bai. Xabi tranquil hartu, ni juntako dana, azkena noien ez. Vale, perfecto. Txanda? Atzeko atea libre dago. Osa, ilikita dago ya. Hori uste dozu. Hori uste dozu. Venga, orduan Esmeralda gitzein du, bai? Itzali da? Nahi, eta Xabi... Vale. Borisen txanda da. Boris. Vale, Smart orduan. Zortzi! Hala. Boris konturatu da atzeko atea zabalik dagoela, baina amorru gordin bat sentitzen du oraindik egoera honetan, eta nolabaiteko ezagutzen ez duen neska hori ez babestu baizik, eta nolabait erantzun egin behar duela uste du, eta beste ukabilkada bat ematen dio alferezari. Egin dezaket? Bai. Hala, venga. Bai, berriz ere muturrean aurkitzen ditut zure atzak. Kontatu nola. Oraingoan amorrua gutxiago txikiagoa da, eta hotzagoa da akzioa, eta oraingoan arpegian eman beharren estomagoan ematen dio bere indar guztiarekin ukabilkada bat alferezari airerik gabe usteko asmoarekin. Aizu, ja txantxak alde batera utzi dira, Eta, bueno, azkeneko txanda. Bota mesedez neko, tira da. Da, esan zein dan emaitza. Zortzi. Osea, positiboa. Bai. Horrek implikatzen dugu, estenaren, nik narratzen duten estenaren ondorioa positiboa izan behar da, ezta? Bai, baina argi izan da, behin-behinekoa. Positiboa da, baina aldi baterako, bakarrik. Bai, badakit. Baina, nabile galdetzen, ze nire ideian, lehenengo ideian, behin-behineko positiboaren evoluzio negatiboa zen, eta beste da izan ditik, behin-behineko positiboa zela bukatzen. Vale. Orduan, esan behar da, beste guardiek, beste tertzioek, ikusita nola Borisek ukabilaz txikitu iten dauen alferezan sudurra, nola izateko, eta gero estomagua, alferezan lurrera nola doian, nola izateko bromataz azten dira, eta armak atatzea dituzte. Eta armak atatzeko prozesu hortan, Manfred aurretik denboraz begira zegonez, eta kapitaina beharma ateratzen hasi danez, Boris heldu, eta atzeko atera jotzen dau, Boris helduta. Beste betzukin be borrokan dauz, baina azkenian argi dauka Manfredek, nola ikusi dauen evoluzio guzti hori, helburuak zintzuk izango dian. Orduan, Boris epotik heldu, tiratuz, eta
Esmeralda zan izena, ezta? Esmeraldan atzeko atetik izatzen da. Non, evidentemente, armak ateratzen dagoenean, batzuk beste tabernako beste batzuk armak aterako itxuste, beste batzuk apartau ingo dien, oda, zer da. Segun zenbatera inoko mozkorra da zen, norbait irko da, seguro, eta da bukatu. Hola, bukatuko dugu, irurek atetik irtetzen. Oin ja, posible dan, tertzioen konpainiaren beste parte osua, tabernaren kanpoko aldian egotia, edo guardiako jentia kanpoan egotia, hori zurezku. Hau da, txilotu bukatzia edo igesitia, zurezku. Ja, bueno, ez, jakina, ies egin duzu, eta berriz egiten dugu aurrera, ez? Ni tartean, iese garen artean nago, dekizkidan insulto guztiak esaten, utzidazue, hau gita dago, utzidazue, akabatuko dut. Borisek badarama armarik gainean. Bai, sable bat daukat, sable gainera astikeria daukan magia txamanikoa daukan sable bat, eta rifle bat. Vale. Bueno, manik, utzidazue hortan, norbait ditzeko asmonik espadakazu, eta ondorioz, ziegan bukatzeko asmonik espadakazu, ziegan edo, ez da gitzen den, hogera. Osa, zu baten errenta bukatzeko asmonik espaldin bakazu, edo gilotin hauta, oda nadalako beste edozein modu kreatibo, norbait hiltzeko, astu zaite eta guazen. Vale, Euripean. Eta hori Esmeraldaren aldamenean, urrengorako gauzak itxeko beste modu batzuk badaz. Vale. Eta argi dago, Manfreden jarrera da alde indaigun hemendik. Alde indaizuen hemendik, hobeto esan da. Eta nik lagunen dutxiten, ni parte naiz. Baina... Inabilor. Que no me toque nepatu, arrumaniera zezaten, izkuntzatan iziten duten hau. Nepatuz. Badakizue, bataioi batek, zera dituela, 200 soldadu gutxienik. Eta zera, hor galtzaile irtengo zineten, ziur. Bale? Bai, hori izan da Manfreden. Hori uste duzu zuek, hori uste dutzia zuek. Bai, ez da, hori zen kalkuletan, nik bakarrik egun da 50. Orduan, bi hauen artean beste 50. Zer gutxiago, bakoitzako geta bost baino. Hori da. Kalkulo normalak. Ongi, zuen bizitzak gurutzatu dira, ez? Hain populatua ez dagoen Europa honetan. Eta itzultzen gara, egun sentia gertu dago, eta inguruan izan dituzuen otxoen oiuak, gero eta gertuago daude, ez duzue begirik bildu. Eta esan bezala, hotzak, giharrak eta nekeak eragin dizue. Egin duzue neke jaurtiketa bat. Nekea zen, itxaron? Bigor, bai. Xinik faiau da. Hor kristaleko barria entzun dut eta ez izan da hor. Nik baina faiau, etera dut 21 bat. Zuke... Bueno, haizu, emakume argala izanagatik, ez du esan nahi, trinkoa ez zarenik. Eta bidaia asko egin dituzu oinez. Esmeralda la poderosa, ezta? Bai. Pasatzen ari zaio. La incansable. Bai. Ez hori bakarrik, oin arte ez da lehenengo aldia, ez da indotzeinak baduak. Hori, eta beste guztio problemetan sartu. Hori da, bai. Hiruek botan zuen? Bai, nik... Bai, bost hogeita bat eta bost. Ongi. Zuetariko big gizonek gutxigatik pasa duzu, jaurtiketa, eta horrek esan nahi du, zuen energien azken apurrak xagutzen ari zaretena. Eta hortxe dago, Anderea, Irmo. Bai, badakizue, goseak ez dituela Europan bakarrik gizakiak akabatzen. Animaliak ere, eta irten zinetenetik,
arrastoa utzi duzu eta bai, aizu, izugarria. Hemengo otxoek sekulako gozea dute. Eta badakizue, jakin, herri bat gertu dagoela, edo egon behar duela behintzat, izan ere, ibiltzen ari zareten bidea, ez da sarria baizik eta ja nahiko argi eta garbia dago. Bale? Orduan, dena den, gauak nolabaiteko ajea, ez? Eman dizue buruan eta nahiko nuke botatzea, zera, beste neke jaurtiketa bat. Beste bat. Orain neurtzeko zuen... Ui! Begiak izten zaizkizu, Boris. Bai. Baina Vale. efektuak. Ui! Vale. Bueno, Alolos! gauza bat da, oraindik ere zuen kasa edo ibiltzeko gai izatea, ez? Baina buruari dagokionez, inguruan eta oianean dauden soinu arraroak ere etorri zaizkizue, bueltan, goiztiar, egun senti goiztiar honetan. Eta iruditu zaizue, baso horietan, hor, Teotoburgotik oso gertu zaudetela. Baso horretan, entzun izan dituzuela, aspaldiko jartzun batzuk, oihu batzuk, eta oihu horiek sartu zaizkizue garunan, ondoraino. Beste garai bateko sufrikarioak, beste garai bateko erasoak, eta hor, Goroldioan hilzorian utzitako hainbeste eta hainbeste soldadu erromatarren intziriak entzuten dituzue. Eta horrek astoratu zaituzte. Aukeratu behar duzue orain. Edo herrira joan. Edo aurre egin. Baina korrika egiten baldin baduzue. Jakin behar duzue. Eta bai, ez duzue ponia ekarri. Iesean joan zarete, eta ponia han utzi duzue. Izan ere ez baita poniarekin gogoratu, Boris. Bale? Orduan, otxoek bere agerraldia egin dute. Uste baitute bere animalien jakinduriagatik, biktimek ies egin diezaieketela. Eta hemen duzue. Manfred, ezpata horrek egiten duen soinuarekin, puta horiek etorri zaizkigu. Bale? Bueno, hemen daukagu sarraski txiki bat, borroka bat. Bale? Ezpatak bere fundan edo bere tokian ez du zarate egiten. Baina, usain izan daiteke. Aurre usaindu egiten dute, nik bezala. Nik esango nuke zikina usaintzen dutela, nik bezala. Berari behira, Otxoak sartzeko? Edota posible da odola usaintzea. Borisei begira, eta gero nire azpatai begira. Otxoak datozen heinean, ikusten duzue Borisek reakzio arraro xamar bat duela. Bere besoetako, hotz egiten duena, besoetako hileak ikusten duzue nola altxatzen hasten diren, hotzituta edo beldurtuta egongo balitz zela. Vale, Ostia, Manfred, amabi daukazu. Bai, badakite, makina da tipua, baina... Ezin zara sartu, ez da? Ez. Saiatzen ez, noizian behin, aldatzen dute fokua fantasia gontzera eta... Vale. Baina beti errori emutu ez da barro. Vale, hause da, dagoena. Eman dezagun... Imagina ezagun. Imagina hortxe zaudete, basoan,
Nik galdera bat daukat. Bai. Nire sablea begiratzen dudanean ez dut igartzen brillo berezirik, ez da? Ez, uste dut, edo bai, itxaron, jarri nion oharren bat. Zer igertzen du zure... Power. Gehi, 8 gizonen kontra... Bai, 8 gizonen kontra. 8 gizonen kontra. Ez, galdera daia 8ak diren edo beste zerbait. Bai, 8, bueno, batzuk dira zakurgo osetiak, baina bada 8, zera, itxura askoz ere arriskutsua duen beste bat, ez? Benetako 8, zera, basoetako 8 maltzur horietako bat, eta horren aurka bai izango duela bonifikatzaile, bonifikadores. Vale? Ados. Ikusten duzu zein den, ez? Ados, bai. Vale. Ba, ongi, bota ditzagun da, Zuk ez. Bueno, Nik zut ikusten. A ver, Vale, lehenengoa da 8a. plantilla jarri diguzu edo tracker dena? Ez, Trackerrean dago, Vale. jarri dizuet irudia. Eta, Konpartitu diguzu, uste dut. bai, konpartitu dago. Ba, oneri ez zaita gertu. Niri ere ez. Bakarri daukat bonus, combat trackerra hori bai. Bai, ba, nik sare zit jartzen du. Hori da. Eta Bai. ez agertzen. Haren bai. Horien bai. Hala, que guai. Vale? Bueno, Como mola. Que guapo. ba hortxe, zaudete, vale? Lehendabiziko txanda, bueno, 8 arriskutsuaren da, eta Hori ez da ikusten trackerrean. Iskutuan dago. Trackerrean bertan, esan nahi dut. vale. Mapan agertzen da, baina bestean ez. Begitza, bardiozu. Konfigurazio kontu. Orain ikusten da? Wolf. Vale. Bai. Nik fantasia granduz iraik ez daugat, baina bueno. Vale. Bangi, vale. Ba, 8aren txanda da. Inguratzen zaio Ramstein jaunari. Eta beldurrik gabe, aginkada bat, hortzaka egiten dio, ras. Ni baino lehen ondoie, bota kartak atera dituzu? Bai. Bai, eta jokerra atera du. Bale. Baina bateko natural atera du. Orduan, Arki. bueno, utxe egiten du berdin, baina kakazorra. Bueno, ba, eraso egin dio, baina Ramstein antza txikitan ere, ibilitakoa da 8ekin jolasean. Urrengoa, itxaron, emango diot. Oso pantalla txikia dut eta... Vale, Ramstein. Ramsteinek akabatu inbido gotxo hori. Venga. Ven como más te vale, Venga, hasta la tirada. A ver, aguas. Vale. Es pasado. Ba, ez. Ukitu ere ez dio egiten. Me cago en... Gordetzen duzu tirada honak zuretako, zer dago. Nik fantasi de pago dakat, orduan, nahi tiradanok ona dia baina bestenak. Hori izango da. Vale, ba, urrengoa. Kiribasi. Bai, vale. Esango nuke ezin ditu dala provokatu, ez? Osa, ez dira inteligenteak. Eta ni, bueno, 8 batek izan dezaken beste. Zakin nola esan. Kartetan ez dakit. Instinto animala eta eukileken inteligentzia. Esango nuke ez dela. Ezin dut irain. Saiatu zaitezke. Baina, horrek eukidezaken efektua. Claro. Beldurra duzun edo ez, horrek handitzen du haien erasoa. Ikusiko dugu, bere posizioetan hor gaude, ez da? Osa, 8 handia dago gertuen. Bai, alazena. Bueno, 8 handiari aiztoa sartuko diot. Vale, ba, inguratu eta, bueno, bat, gehi bat izango da, Ramstein ondoan duzulako. Onduan jarriko nahiz hori da. Eta bota. Vale, gehi bat. Bost. Eta 6 du. Ez dien baten. Gehi bat. 6, ba, justo, ez? Ba, guazen ikustera. Jarri behartzen nuen... Oinazea. Bai, 10.
Bai, ez dut jarri gehi bategia. Claro, Ez diot eman bonusari. vale, orain nik eraman dezake, Bai, zuk esku. vale, egin dut. Ikusten duzu, zauri bat egin diozu? Bai. Ez. 6 du, nik ez dakit zergatik jartzen duen bat. Zognez 6, eta atera duzu, 10 atera duzu. Vale. Joe, seko utzi duzu. Traka! Aiztoarekin hurbildu naiz, eta Manfred nere ondoan dagoela... Manfreden apoioari esker. Hori da, Manfred ondoan dagoela... Atzetik joan naiz, eta aiztoa sartu diot. Espainian ala ikusita, zezenei bizkarran bezala, nik aiztoa sartu diot. Otxo alu honi, eta Vale. Baia, ongi, a ber, odol, zera putu txiki bat agertu behar zuen hor, txiki batek, baina ez du, hori ez dakit non, emamarro dira da, bueno, utziko. Vale, bai, akabatu duzu, ez dakit, kenduko dut hemen erditik. Vale, hurrengoa. Ados, ikusita 8 nagusia hilda dagoela, nire sable atera beharrean, nire beste arma aterako dut, distantziako bat da, mosketoi bat da, bai. Vale. Arma hori kargatzeko txanda oso bat behar izango duzu, akaso? Vale, hori xengo dut. Vale, bueno, mugitu pixko bat, hola... Vale, orduan, zure txanda pasatzen da, eta hurrengoan tiro egin ahal izango duzu. Ados. Dog Wolf. Vale. Ai, ama. Eraso egingo dio Boris jaunari. Hori da. Ikusten, badira eskarrak. Bai, bai. Ikusi zaituzte eskopeta kargatzen eta honen gara. 3, baina huts egiten du. Vale, besteak ere, bikiak dira. Vale, eta gehi bat. Ocho taktikak, claro. Aldean eraso. Vale. Eta 3 ere. Vale. Eskuekin liko ditut. Vale, venga. Boris. Nietzan da? Bai, kontua da, bueno, haizu. Claro, eskopetarekin ezin dutzu egin gorputzekoan. Ezin dut orduan bestearekin, ez da? Bai, baina horrek jarriko den lizuke kenbi. Kenbi aldatu behar dudako arma. Horregatik. Eta ez daukat aukerarik eskopetarekin marropa dolako movimenturen bat edo ez dago? Egon badago, itxaron, esate ditut, segundu baten. Azken batean, polborazko zera bat izoterakoan, nire egin dezaket kante apur bat. Bai, Seguro. Vale. Vale. Kasu honetan, mugitzen ari denez, txakurra zure inguruan, ez da lau izango atera beharrekoa, baizik eta bere parada. Bere parada... Bost, ez da? Bost, bai. Orduan bost. Vale. Ez dut lortuko, baina, bueno, formatu ezagun. Ez. Ez duzu lortu. Oso. Vale. Eta bala bat galtzen dut. Bai, ez dira asko... Gero orain beste txanda oso bat kargatzeko beharko zenuke. Bai, bueno, uste du riflea zu dara gehiago. Vale. Txanda.
eraso bera egingo dizu. Zein txanda da? Txakurrarena, horietako batena. Vale. 6. Hola! Ufa! Ongi. Beira, eta gainera, Bai, zera, aumentu. bai, hori ere, baina txakurrek zera dute berezitasun bat. Leku zera babestu gabeetan erasotzen dute gorakada bat lortzen baldin badute. Eta hori zen... Txakurrarena... Kontuz, Boris, txakurra atorkizu gainera. Bai, argi dago. Oin falta norbetek esatia, kontuz, koskiten dut. Alderatiz, lasai, ez du koskarik egiten. Noiz aterako duzu zure ezpata. Hori txarra izango ditzake. Ez du zer egiten, Vale. Vale, zure kasuan, zure armadura nola duzun beroki polit bat, beroki horrek ematen dizu gehi bat armaduran, ken bat egingo dizu armadura jotzerakoan. Vale, izan ere, lortu du hartzea haragia zuzenean. Vale? Orduan, jaurtiko du. Damage. Otxo madarikatuak. 7. Sortzi izango lirateke, gehi bat egiten duelako. Moduz desberdinez egin genezake, baina. Bai. Nola, armadurako bat kentzen dizun, izango litzateke sortzi. Listo. Baina sortzirekin ez dizu zauria egiten oraindik ere. Vale, zorabiatzen hau? Bai. Zorabiatuta zaudenean ezin duzu beste ekintzarik egin. Vale. Zein ekintzarik egin. Bai, egin barko duzu jaurtiketa bat, edo beni bat erabili, berriz, aktibatzeko edo. Vale, ados. Vale. Bigarren txakurra. Vale. Eraso... Zona aldiot beni bat orain, azpadare. Vale, beira, eta falta zitzaidan esatean gehi bat batzuela erasoagatik, bize delako. Orduan izango litzateke sortzi ez bederatzi. Bederatzi, orduan zauri bat. Orduan bederatzi bai izango litzatekela zauria. Vale, beni bat gastatuko dut zauririk ez... Vale, bota beharko duzu sendotasuna. Vale. Vigor. Bai. Edo strength. Vigor, ez? Vigor da. Berdina da, baina. Vale, dado bera baldin baduzu, igual dio. Bakatu. Txaron, Koño. Baina zauria... Bai, zauria egin dio. Izan ere, bederatzi atera du. Vale? Baina gastatu dut beni bat, eta orduan bota dezaket bigor, ezta? Bai, eta pasatu duzu, lau gainditu behar da. Ongi, kendu duzu zauri bat, baina jarraitzen duzu zorabiatuta. Ados. Vale? Ongi, listo. Orain bigarren txakurraren momentua zen. Eta bigarren txakurrak, kiribasiri egiten dio eraso. Vale? Bai. Vale. Snatu mozolo, ama, txakurrau! 5. Eta ematen dio. Vale. Ale. Makia jaurtitzeko keino egiten dut. Funtzionatu du? Seiken, vale. Untzi du ere. Bai, lurrera, bostakit kolperen bat, Bai, utzi du, zera. Vale, ya está. Seiken, utzi du.
Vale, urrengoa. Rammstein. Vale, ez dut ikusten, Vale. izan honek, egoera, beraz, norbaitek deskribatuko balit pixkat. Claro. Bai, beira, zu eta Kiribasiren artean txakurra dago, bale? Eta berago, hegoaldera, zorabiatuta ere Osakovski. Berez trabatuta dagoena beste bigarren txakurrarekin. Bueno, orduan nik inberdena da, Kiribasitan ere artean dagoen... Hola. Xabi, gauza dietarako muteatzeko aukera dokazu. Bai, segundo. Tranquil, ez tranquil, ez dut jakin daizun. Zera, zuten emilen, bai, orduan ingotena da... Kiribasi eta zure artean txakurra dago, ez? Bion artean dagoen otxoari edaso. Bai. Eta erio. Vale, gehi bat. Erio man. Eta ondoren jungo naiz, bai, tranquil. Dana narraubiot, hola, mentalizatzeko, eneko, botatzen dagoenien, sekaro nola, ez nahi ni botatzen dagoen atiradia. Eneko botatzen dagoen, visualizau. Orduan, lehenko biot, txakur, otxua hil, eta gero jungo naiz Borisei laguntzera pixkat beste otxuakin. Vale, biekin zain egituzu txanda berean, egin daiteke, eh? Bai, egin daiteke. Lehenengo hil, gero ja ikusiko, gero jungo naiz. Ez baina esan behar da aurretik. Ez, hil. Vale, eraso, direkto. Egin detakezu eraso bortitz bat. Ez, normala. Vale. Bueno, txakurrek egin dute ja haien... Neta jogo dago, baina... Ez, igual da. Vale, Banoa. Estandakin, Seiko bat. Ez estandarik ez, baina... Muy penoso. Baina, mandiozu. Onartzen dugu. Bai. Zaren oinazea... Bueno, Barre hori ez jatbate guztau, Pasako da, ez? Esango nuke pasatzen dela, ez dakit. Ez dakit zergatik ez duen markatzen. Bai, ez du markatzen, ez du dalako gainera bota. Vale, nik botako baten gainera. Vale, shaken, Hori da. Vale. Lehen berdin egin dut. Eta jarri diot beharretzen ari. Bueno. Txanon aldatu gaitun lekuz. Zergatik ez da gertzen. Nik eman diot, ja. Manfred, maiozu mozten duen pusketakin, Espadaren alde zapalakin, Agertu beharko litzateke shaken 8aren ondoan, ez dakit zergatik ez dena gertzen. Bueno. Vale, urrengoaren txanda. Kiribasi, saiatuko naiz, shaken nago eta orduan nahin barko nuke ditu jaurtiketa bat, hortik ateratzeko. Bai. Vale. Ongi. Manfredek esaten bere destinoa mugitzen dauen eskuari enekonen ari hau da. Gauzak ondo egiteko. Nire aurrean dagoen txakurrari saiatuko naiz. Hori putik ematen. Lortzen dudan. Ze txakur da? Bi? Atxiken dagoena bi. Bi, hortxe. Ez duzu asmatu. Vale. Txakurra bueno, hau ja txikituta zegoen, ez da kendu beharko nuke. Ez dakit. Vale. Listo, beste txanda bat. Begira. Borisek badu... Zeukera dute orduan deshakenifikatzeko, edo desorabiatzeko? Espiritua bota duzu, espiritua. Spirit, bueno.
Lau. Ez dakit hemen bikoa erabili dezaken. Gehitu behar du hemen, bai, ez? Bai, orduan gehi. Zergatik ebi? Joker bat egokitu zaizulako. Osea, Joker ez barkatu. Ez, Jokerrarekin bakarrik. Izan bar du Joker. Bai, bale, Joker. Vale, ez, vale, baina laurekin pasatzen da. Bale, ados. Orduan, badut akzio bat? Bai. Bale, nik uste dut sablearekin, banko dio dela 8ari, joan nago, ez da? Eltzen ez. Bai. Orduan egingo dudana da, zuzenean nire ondoan dagoen txakur 8ari, eta nire Poloniar estepako borroka bingarri hori buruan, eta lauankako infernuko animali hauen kontra ematen dio dana da. Bost. Bota behar duzu bere gainean, horrela... Barri baino gehiago. Barkatu, bai, barkatu. Pertsonaren, baina, bale, urrengoa bota gainean. Bota combat trackerrean bertan edo tokenean bertan. Bale. Dame txore? Ez kontua da, bota duzula erasoa... Baina, bueno, berdin. Berdina izan da. Erratu nahi txakurrez, barkatu, ez da? Bale, listo, Shaken, ez? Shaken! Ez, baina ez du bota, Dame txe bota behar dut, ez da? Eraso bota du berriz. Bale, nik, bale. Bota, orain, mina. Mina. Oinazea. Ole. Rakatraska! Boa. Lauza hori. Bale, txikitu duzu, Sabelean goitik bera egin diozu, josi diozu zerbait. Bale, jazta, akabatuta. Txu egiten diot. Bai. Bale. Bestea. Esmeralda. Esmeralda, bai, esmeraldare. Bale. Bonik, eraso basati bat ingo diot. Sartu naiz, beraien giroan sartu naiz. Jarriko dizut bota horretik. Saltoka. Efektua jarri dizut, ja. Bale. Botako banu... Bai, gehi eman beharko luke. Baina, irten behar duzu zure, lehendabizi zure shakenetik, ez? Ez, lehen ez negon, Bale, atera egia da, bale. Bai. Bale. Hit. Eta ez du gehitu. Ez du gehi egin. Baina, ala ere hit normala. Bai, ezakitzatik ez duen egin, gehi. A ber, bale, bota berriz ikusteko, egiten duen. Bai, orain. Bale, bera, bale. Baki behar. Bale. Orain. Damage, otako diot. Bala. Rakatraska! Bale. Bizauri. Orain bai hilda daude, ez da? Bai. Hori lehen esplikatu duan bezala, basati baten moduan, eta nire zera jantziaren maukak gora eginda, labana hoan, harturatu naiz, belarretik hartu diot, eta lepoan sartu diot aiztoa, behin baino gehiagotan. Ongi. Berriro lapurtu ustazu tirada bat. Bai. Bale, ongi, nekatuta, baina pozik, onik atera zaretelako, jarraitu duzu bidea. Eta Euskal Herriko basoak bezala, Euskal Herriko menditar baserriak bezala sakabanatuta daude Baiara edo Aran moduko horretan. Eta bai ikusi dituzue koloretako paper batzuk, zinta batzuk, ez? Ikusi duzuen lehendabiziko etxean zintzilik.
gotikoan daude idatzita, eta baroi baten izena jartzen du haietan. Baserria, bi uretako teilatua du, eta oso trinkoa da, oso paretal biak ditu, eta ate sendo bat atarian, vale? Leiho gutxi ditu, eta bai, norbait irten edo sartu eginda duela gutxi, izan ere irekita utzi baitu, eta halako baso batean irekita uztea ate bat, ez da ohikoa. Zer egiten duzu? Ondo ulertu baret, orduan basoan zehar gindoa zela Bai, eta beste herri hortaren heldu gara nobleren baten erresidentziara? ez da noblea. Paper batzuk daude zintzilik noble baten izenarekin, baina besterik gabe baserri bat da. Herritik gertu zaudete, eta herrian ere urrutitik ikus ditzakezue halako zinta gehiago daudela. Zintzilik. Nik itxura txarra hartzen diote honi. Uste dut ikusi beharko genukela zerbait gertatu den. Zeizkuntzatan daude, papeloi? Alemanieraz daude, bale? Eta zera horietan... Okerrez banago igual irakurtzeko gaitasuna daukat. Bai, Alemaniera ulertzen duzu, bai, baina ez dakit, analfabeto gara denak edo. Hoxe, ez dakit, horretik izan galdera moduan. Vale. Zera, Günther von Mühlhofer baroia jartzen du. Kontzertu bat emango du ilargi betean. Eta hori, besterik gabe, behin betiko kontzertua jartzen du zinta batean, eta bestean von Günther baroia. Vale? Eta ilargi bete hori da, bihar. Bai, gertu. Jakingo duzu bihar dela gaur gauean, adar artean ikusi duzu delako. Galdera da batipate deskantzeteko denborarik daukagun jakiteko. Akaso bai, baina badakizue ez dela leku ona hor bide bazterrean atxeden hartzeko. Baina baserri bat da hor. Bai, badago. Nik ikusiko nuke zer dagoen barruan. Utxik dago. Bueno, isiltasuna da nagusi baserrian sartu eta beko ukuilu moduan ez dago abererik, baina ikuilu izandakoan altzari batzuk daude. Eta oso garbi dagoela dirudi. Eskailera batzuek gora egiten dute goiko solairu batera. Beno, nik hauei komentatu behar nien, berz ideia daukaten, herriraino jarraitu edo bertan deskantsatzeko aukerari daukagun behitzea nahiago duten. Nik elituko nintzateke atxeden hartzen, baina badago zerbait susmotxarra ematen didana. Badut aukera aztarnei begiratzeko ea hemen mugimendurik ikon den? Bale, bota, ez dakit, hauteman notiz. Ez dakit zer duzuen fitxan. Badut adibidez, miatu aztarnei jarraitu. Hori bota? Bale, ongi, baldin baduzu hori, bota. Bale, bueno, iruditzen zaizu, ez dela jende txiroaren etxea, izan ere altzariak oso egur eta tratamendu honekoak dira. Esan bezala ez dago hauts arrastorik, eta famili txiro batek izan zitzaken animaliaren arrastorik ez dago. Alderantziz, ikusten duzu badagoela instrumenturen bat. Ez zintzilik, baina kuadroak ere badaude eskailetan gora behiratzen baldin baduzu paretetan. Eta hor, instrumentuak ikusten dira bodegoian eta norbait jotzen ari da horietako bat, beste mihise batean. Musika tresnak daude, esan duzu? Bueno, zintzilik ez, irudietan, mihiseetan, kuadroetan.
Bale, hori da ikusten duzuna. Baten bat hartuko nukela eta ziko nintzen Mhm. soinua egiten. Nik ulertu baten bat hartu eta alasaka, esan bezinua. Bale, bueno, Atea zabalik dago, goian norbait instrumentua Bai. jotzen ari da. bueno, ez da jotzen ari, baina bai, nota baten santzua duen soinu bat entzun duzue gelaren batean. Bueno, orduan, logikoena atea joz deitzea ez barruraino sartzea da. Edo hori, edo espatak atera, nahi dago duzuna. Ja, claro, norbaiten etxera sartu espatak atera ez. Suposatzen da, gu ona garela. Hori da. Horregatik. Ez daukat aurrean nire pertsonaiaren deskripzioa, baina holako zantzu bat baukat. Nik irakurri dut, Manfred, eta zalantzak dituzke. Bai, nik ere. Zeinena. Zuena. Zurea. Nire puto amo, chavales. Bai, nire familia bota zuen aretik, bueno. Gauza da, hola, nola dukezen ikzena, pasado oscuro bat eukitzea. Eta beste gauza da, tipo, bueno, beste misio bat dukala horregun bizitza. Bai. Vale. Ulertu orduan. Norbaitek, zera, klabikordiaren nota jotzeari utzi dio, norbait edo zerbaitek moztu izan balio bezala, eta norbaitek ahots karrankatu batez, ez, goiko solairutik, nortago, zuzara, peio, zuzara, esaten du, halako ahots ezan bezala karrankatu batez, norbaitek, agurea izan behar du edo. Ze izen esan du? Ez, agure bat izan behar duela. Ahotsaren austuragatik edo. Nik peio ulertu dut, baina... Bai, peio izena esan du. Peio, mutiko bat, ez? Zerbitzari bat edo auskalo. Nik atia o zer joten dut, eskuak pum, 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 entzun dadin, edifizioan. Eta... Ez dago peiorik hemen. Baina... Ba esaiozu etortzeko bizkor. Listo, bizkor. Deskantzatzeko toki baten bila gatoz. Zuen aurpegiak ikusi nahi ditut. Satozte honea. Bide raioiek. Bai, igoko gara. Eta gorutzakoan, bere tokiratzeko, ez dakit hau, bakitzue, estosuzko armetan egoten da seguro bat, kendu itxen da. Bueno, nire espataren seguruak ezten da. Bueno. Ulertu duzu idea. Klik! Hori da. Azkarretzeko moduan bazpada. Igotzen zarete eta bidaiari hoiek. Ikusten duzue agure bat, hile urdindua du guztiz eta kopeta ja argitu egintzaio, hileak alde bietara eramanez. Eta lepoan badu zimurrak ditu kopetan eta lepoan badu halako zapitxuri bat. Nolabait estarri izorratu edo mindu bat gordetzen du, estaltzen du. Bere arropak ez dira ez txiroak. Eta eserita dago aulki gurpildun batean. Buelta ematen du zuenera. Begiratzera. Aitona, ostatu bila biltza. Zuek ere etorri zarete Gunter baroiaren azken kanta entzutera? Bai noski, eta horregatik loiteko toki bat behar dugu. Entzun musika hau, eta nota batzuk jotzen ditu. Bota esatzue esagutza. Esagutza da hemen... Smart. Bota Smart. Lehenengo Manfredi botako diot.
11 Manfredek. Vale. Ba, Manfrek entzun izan ditu nota horiek. Eta nik ere 11. Vale, denek. Ai, konturatu zarete. Vale, enperadorearen musikagile famatu baten aurrean egon zaitezketela. Izan ere, bere musika besterik ez duzu entzun. Bere aurpegia ez. Eta hori izan daiteke, hainbestetan musikariei kaleetan entzun izan diezuen piezen, kompositore edo sortzailea besterik gabe. Zuzara, eta ezin dugu gogoratu bere izena, baina zu? Salieri naiz. Ezagutu duzu ez da? Salieri bai, zuria zen, para, ez? Eta beste ura, igaz, aurreko udan, neguaren ostean denot dantzatzen genuen hori zen, para. Ba ez, hori ez da nire abestia, hori Mozartena da. Bai, Mozart, nork ez du ezagutzen Mozart, bai, noski. Ea, ezagutu zenuen Mozart? Ezagutu zenuen Mozart? Jakina, nola ez nuen ezagutuko zomorro hori. Aizue, eta ea ezagutzen duzuen beste hau. Pam. Ezagutzen alduzue hori. Bai. Mozart. Norena? Mozartena? Eskuak botatzen ditu burura esanez. Ez da posible, behin eta berriz agertzen zait, pertsona hori segika. Nola dateke posible? Bueno. Ona benetan, Mozart hori. Bai. Errak betetzen dizkit, bere izena entzuteak bakarrek. Baina... Orduan, ezagutu zenuen konta eguzu gehiago Mozarten inguruan. Bai, bere bizitza desastre hutsatzen, baina bere partiturak hartzen zenituenean, bere paperean zirudien besterik gabe nota solte batzuk, soinu kutxa bat, hotsen kutxa bat, baina ara batean gailenten zen besteen gainean ahots bat, eta gero beste ahots batek gozatzen zuen aurrekoa, eta miraria zirudien, jangoikoak bere musikaren atzean hitz egingo balu bezala. Baina gatozen beste gauzetara, orain Gunter Baroiaren azkeneko pieza entzuteko premia dut. Agian horrek baretuko dit arima pixka bat, izan ere txikitan ezagutu nuen. Eta orduan Alemaniak izan duen ahotsik, potolo, zintzo eta gozoena izan da orain gutxi arte. Aspaldian zebilela galduta, bere gaztelutik irten gabe. Etorri nintzen onaino, etxe honetaraino, jakin nuenean bere azkeneko kanta prestatuko zuela. Orduan, gaur izan zaitezte nire gonbidatuak. Hartzazue atxeden, bihar joan zaitezkete, nirekin batera. Bon Gunterren gaztelura. Eta zein da Bon Gunter hori, esan nahi dut. Zergatik? Bon Gunter Bienan ikasle izan zen, eta orduan beste abeslarien artean bazuen distira aparteko bat. Baina familia noblekoa izanik, bere familiako gaztelura joan zen. Denborarekin, bere barne bizitzan, barne bizitzari lotu zitzaion, eta askok esan zuten erotu egintzela. Nik uste dut, baiet, badagoela egiatik zerbait. Eta azkeneko pieza honetan, denbora luze eman duen saiatzen. Nik dakit hori. Baina ikusteko dago. Nahi baduzue bere bizitzaren eta bileren gainean informazio gehiago bildu herritarrek izango dute.
horren informazioa. Nik bakarrik zera hil nahi dut. Bere azken pieza. Hil. Entzun ondotik. Beno, baina bihar jakin dezakegu hori, hemen deskantzatu ondoren, ezta? Zure etxeko ateak iriki dizkiguzula esan dezu, haintxe bertan. Bai, naiz eta ez dituzuen nire piezak entzun oraindik. Bueno, Eta barkatzen dizuet. Nik gustora entzungo nuke bat zerbait afaltzen dugun artean. Bueno, nire laguntzailea irtengo zen irira. Baina ikusi dudanagatik altea itxi gabe utzi du. Ume gaixoa. Ez dakit, izango dut zerbait. Jakiren bat. Saleri jauna, hemen otxoekin arazotxo bat daukazute, ez? Zuen Bai, ikus baso nazakezu honetan. bezala naiz asko irteten hemendik. Nik bakarrik esaten diot. Gazteari, atea itxita duztea. Bai, nik itxiko nuke, bai. Vale, bueno, jaun-andreok, nik hemen utziko nuke. Partida. Oso ondo. bai, Zer deritzozu